Kaixo, ongi etorriak 10. unitatera, bai 10. da hau, eta unitate honetan jorratuko ditugun atazek hainbat gai lantzeko aukera emango digute. Adibidez, lehenengo atazaren ardatza pasadizoak dira, badakizue pasadizoak direla, bai guri edo bai beste norbaiti gertatutako zerbait, bai? Eta horren kontaketa, ez dira oso kontaketa luzeak izaten, eta komeni da gainea, piparra eta gatza gehitzea, harik eta erakargarrien egiteko. Adibide batzuk entzungo ditugu, beste batzuk amaiera eman, eta azkenean guk gurea kontatuko dugu mintza saioan. Bigarrenak mundu ludikora eramango gaitu, sagardotegiaren bidez, ze sagardotegi batetara joango gara txotx egitera, ezagutuko dugu bat barrutik, jasoko ditugu hainbat aholku, bai nola edan behar den sagardoa, eta baita ere zer egin behar den ajearen eragina murrizteko, eta gero guk gure aholku propioak luzatuko ditugu ajea gainditzeko, bai. Baina, esperientzia txar bat dela eta, sagardotegi batean jasotako tratu eskaxa, azkenean email bat edo e-posta bat idatzi beharko diogu, erreklamazio e-posta bat idatzi beharko diogu Euskal Kontsumitzaile elkarteari, bai. Hirugarren ataza dramatikoa da, frankismo garaian, Espainian eta Euskal Herrian gertatutako haur lapurtuen kasuez hariko bai gara. Azkenean, frankismoan gertatu, baina 70. hamarkada luze edo jo arte luzatu ziren kasuak. Eta, hoxe, familia, persona, guraso, hoien, nolabaiteko dramara hurbilduko gara, hainbat testigantza ezagutuko ditugu. Eta testigantza horiek jaso, eta gero gure artean elkarturukatuko ditugu mintza saioan bakoitzak berea kontatuko du, bai. Tartean, noski, beti bezala hainbat jarduera eta ariketa egingo dugu. Eta azkenik, osagarrietan, jarraituko dugu adibideak aztertzen, gutunaren adibideak aztertzen, eta kasu honetan ikasle baten jarduna zuzendu beharko duzu, hainbat esaldi lokalizatu ditugu trakets xamarrak, eta horiek zuzendu edo egokitu edo hobetu beharko dituzu. Ariketa simple bat ingo dugu, baina nik uste dut esanguratsua. Lehenengo mailako azterketan gertatzen diren akatsik ohikoenak ikusteko, errepasatzeko, eta gero noski saiatuko gara bakoitzak bere buruan kokatzen. Eta mintza saioan ditzen beharko dugu bakoitzak zeintzu diren gure ohiko akatsak eta ze modu egon daitezken horiek gainditzeko. Akatsa, erroreak, bai. Deklinea bidea eta lokailua landuko ditugu, eta azkenik ariketa txiki, simple, baina nik uste dut divertigarri bat egingo dugula, ze esaldi batzuk, ika dauden esaldi batzuk, zukan jarri beharko ditugu, eta beraz hori izango da aukera ona, eta itzaki ona, itanoaren mundura hurbiltzeko. Bueno, boixe da, 10. dakarrena eta bien bitartean bakizu. Txotx!